burua lurpean urrunera zoaz. Atzera behin ere so egin gabe. Koldarkeriaren negoak zabaltzen, iesean urrun heldu daiteke. Urlasterretako harrien antzera, kolpe mingarriek gogortu naute. Ta egia iterez estali naia, korrontearen menpe urotzek eramana. Galdu ditut ertza gotortu abesa, haitzetan leku bat aurkitu arte. Ta egia itzederez estali naia, korrontearen menpe urotzek eramana. Hartutako bideak suntsitu zaitu, une batean zerua ilunduta, begi elbarriak beldurrez ditu. Iesaldi handian hartutako bideak suntsitu zaitu, une batean zerua ilunduta, begi elbarriak beldurrez ditu. Galdu ditut ertzak gotortu abesa, haitzetan leku bat aurkitu arte.